bai, kalte personalak ez dira egon, baina kalte materialak nabarmena dira. Belodromon esate baterako ura asko sartu da, pista egia da ez dela afektatuta izan, baina bestuariak, aldagela, gimnasioak eta bidena afektatuta dago eta urru beteta dago momentu honetan. Suitzaileak ari gira hemendikan ura ateatzen bomba batzukin, eta datorren egunetan ba, normaltasun batean zeretuko gira sartzen, kirolariek hemen egiten duten kirola berriro bueltatzeko.